esker mila gomiteagatik. Mundua ordu betean esplikatzea ez da. Baina, bueno, saiatuko gara behintzat, gaur egungo munduaren gako nagusietako batzuk agertzen. Alde batetik, unean, arreta pitin bat egin behar genioke. Unea, 2016 hau, da alde batetik, bueno, ba, Obama presidentearen aintaldearen amaierako urtea, zortzi urte egin ondoren, eta beste alde batetik, ja, aztuta dago, baina. Horten, 25 urte beteko ditu, 1941ko estatu kolpe saioak Soviet Batasunean, Soviet Batasunearen amaiera suposatu zuena. Eta beraz, 25 urte, nahiko denbora izan daiteke balantze bat egiten saiatzeko. Egia dena da, arazta guztiz ere, gaur egun munduaren baldintza nagusian dela duela 8 urtez geroztik bizi izan dugun krisi ekonomikoa. Krisi ekonomiko hori, herrialde, zonalde bakoitzak, bere moduan eta bere neurrian jasan du, gurean, benetan, bortizki, esan diteke, krisi horretan jarraitu eta jarraitzen dugula, baina, oharzente zen, zein desberdinak izan diren kontuak leku batean eta bestean, ipintzen dizuetan menatzean taula hau, nun, jasotzen diren, herrialde nagusiek krisipean, atzeraldi egoeran, errezesioan, zenbat denbora eman duten 2006 eta 2014 bitartean. Eta hartuko zarete oso, oso epe desberdinak ematen direla. Ikusiko duzu hor bi kasutan, Txina eta Indiaren kasuan, ez dela inoiz ere errezesiorik izan iragan 8 urte hauetan. Aldiz, Estatu Espainolak 48 hilabete eman ditu 8 urte horietan errezesioan. Ez da goreneko marka dakizuenez, Greziak dauka, berberean 63 hilabete pasatu zituen, eta Portugalek ere gutxikati bederen, Espainia gainditu egiten du 51 hilabete edo eginak ditu errezesio aldian. Zifra hotz hauek eduki alde batetik sozial ikaragarri badaude, zeren eta dakigunez errezesio aldi ekonomikoek suposatzen dute jarduera ekonomikoaren moteltze bat, eta hori gero nola banatu den ikusita, eta horretan bai egon dela homogeneotasun nahiko handi samarra, eta jende arruntaren gainean ipini dela krisiaren zamarik handiena, dudarik gabe esan diteke badagoela hiruko regla bat edo, nun zenbat eta atzeraldi gehiago pairatu duen herrialde batek, orduan eta jipoi sozial eta ekonomiko latzagoa pairatu dela bere jendeak. Alazta guztiz ere, nazioarteko harremanei dagokienean, esan behar da, atzeraldiak suposatu duela munduko ordenu ekonomikoaren aldaketa ikaragarri bat. Behar bada, bizi izan dugulako ezkara gehiagik jabetzen aldaketa horren ondin orakoaz, baina ondorioak sudurraren aurrean ditugu, eta ondorioak ja asumituta menduki behar ditugu, edo asumitu arazi egingo zaizki. Ondorioetako bat, hemen ikus dezakeguna hoxeta. Gezurra bat dirudi ere, 8 urte horretan, munduko pobrezia jetxe eginda. Jetxe eginda, ikusten behar baduzue, 2005-eko globo hori, 2005-ekoa, baino bastante handiagoa zan. Baino, hartuko zarete baita ere, batez ere, 2005-eko globo, pobreziaren globo ikaragarri hori, handitzen zala bereziki bi herrialde, bi globo, bi subgloboen, zeran, bi globoiek, ordezkatzen dute, izuzen ere, Indiako pobrezia 2005-ean eta Txinako pobrezia 2005-ean. Oartzen behar mazarete, horiek dira benetan jetxi diren pobrezia globoak, beste batzuk ordea apenas jetxi diren, eta kasu batzutan, igo egin dira. Beraz, munduk mailako pobrezia 10 urte hauetan jetxi eginda, baina jetxi da, hain zuzen ere, bi herrialde erraldoitan jetxi delako.
Baizte bestalde, pobrezia konzeptu erlatiboa da. Beraz, pobrezia definitzeko normalean erabiltzen direla, balore komparatibo batzuk, aldakorrak direnak, baita ere, eta beraz, pobre zer den definitzea, ba ez dela gauza homogeneoa. Gehienetan erabiltzen da definizioa da ikizuenez, ba alako eguneroko diru sarreraren azpitik egotea eta bar horrelakoak erabiltzen dira. Arazta guztiz ere, esan krisialdi honetan mundu maila pobrezia jaitsi egin dela, esan behar da aldi berean, igo dela pobreziaren anai bikia den zerbait, eta da desberdintasuna. Desberdintasuna biziki hasi da munduan krisiaren denboraldi honetan. Eta biziki hasi da munduan batez ere esan beharko da gainera precisamente pobrezia gutxitu duten herrialde goietan. Beraz, galdetzeko alitzateke, Txinako edo Indiako pobreziaren jetxiera, noraino den errealitate bat eta noraino den efektu estadistiko bat nun batzuen aberaste ikaragarriak lausotzen duen jende askore pobrezia areagotu edo behitzat ez asko gutxitu izan. Edo nola ere, konturatuko zarete, munduko pobreziaren mapan, badaudela nabardura aipagarriak. Hau da, berdintasun gehien dauden herrialdeak gehien bat ipar hemisferioan, baina ipar hemisferioaren mendebaldeko kuadrantean daudela, Europa iparraldean eta Kanadan, eta horrez kanpo geratzen direla beste leku batzu, baita ere berdintasun maila aipagarria dukatekenak, gehien bat, garai baten, ekonomia planifikatu zentralizatu batetik zeltozenak, edota Australiako kasu aski berezia ikuspegi askotatik. Aldiz, badago zerbait, zuzen begiratu behar litzatekena. Eta da, munduko bi potentzia ekonomiko eta politiko eta militar nagusiak dira desberdintasun handienekoen arten daudenak. Txina eta Estatu Batuek, desberdintasun maila berdintzua daukate, nahiz eta aberastasun maila oso desberdina eduki. Edo nola ere, bien arabiak dira munduko potentzia ekonomiko nagusiak, eta horiek desberdintasunaren gainean eraikiak egoteak, nik uste dut izugarrizko esanaria duela, eta batez ere izugarrizko ondorioak dituela. Desberdintasun estremoa dudari gabe, beste herrialde batzuetan daude, Afrikako hainbat herrialdetan, gorri zerretzen diren horietan, baina mundu mailan paper nahiko sekundarioa jokatzen duten herrialdeak izango lirateke, eta beraz alde horretatik ez litzateke horren esanguratsua datu hori. Zortzi hamar urte hauetako beste alpiste ekonomiko potolo edo nagusi edo sustraiko bat dudarik gabe da emergenteak deitu diren horien agerpena. Dakizuenez, hainbat herrialde, erraldoi, herrialde handiak, populazio handikoak eta gehienetan lurralde handikoak, ekonomikoki gorakada batean sartu dira eta benetan gertatu dena izan da edo krisi. Ez dute bat ere pairatu edo pairatu harima dute krisian oso gutxi pairatu dute. Aipatu ditut lehen India eta Txinaren kasua atzeraldian hilabete bat bakarra ere eman ez dutenak iragan zortzea barrote hauetan. Eta berdin aipan egizake baita ere beste hainbaten kasua Brasilek eduki ditu bederatzi bat hilabete atzeraldian epe horretan edo eta Indonesiaren kasuan, oker espanago ez du, ez atzeranean izegin gabete edo horrela pasapete mantzuen. Hau da, herrialde haundi horiek, herraldoi horiek, krisia oso, ez da, denbora aldetik behintzat oso gutxi edo samurki pairatu dute, eta azkunde tasa handiak eduki dituzte. Edo nola ere, ikusiko duzu grafiko honetan, benetan, deigarria egiten dena Txinaren azkunde tasa dela, zein, mila behatzen da, laro eta amarrean, pelotoi horretan azkena izatetik, hau da,
ba, Mexiko, Nigeria, Pakistan edo Indonesiaren azpitik, egotetik, barne produktu gordin per capitali dagokionean, gaur egun lehena bihurtzeko bidean, hirugarren dago, baina lehena bihurtzeko bidean egongo litzatekeela. Beraz, hor, krisiak krisi, emergente horietan, azkunde bat egonda, ez bakarrik azkunde absolutu bat, baizik eta barne produktu gordin per capitali dagokionean ere. Esan behar da, atal honetan, zatu baterako Europako herrialderik gehienak, ratio negatiboak emango dituzketela. Azkundea ez, baizik eta desazkundea izango luketela, denboraldi horretan bertan. Guzti honen emaitza ekonomikoki gutxi gora bera honako hau izango litzateke. Konparatzen da barne produktu gordin osoa, 2014-urako Nazioarteko Moneta Funtsaren datuen arabera, eta hor ikusten da munduko ekonomia zertan den oroar eta zifra potoloetan. Lehen ekonomia ia behartuta egongo litzateke Txina, esan behar da, barne produktu gordina, PPP neurketan, da, erosmen paritate ahalmenaren arabera neurtuta, estatu bat, aurretik ipinita egongo litzateke, ia, eta bien artean, edo nola ere, munduko barne produktu gordin osoaren laurdena baino gehiago hartuko lukete. Ondoren India letorke, eta Japonia. Bueno, zortzi erdialderen artean munduko barne produktu gordinaren erdian baino gehiago hartzen dute. Hau, dudarik gabe, konzentrazio ikeragarria da, ez da historian erengo aldia. Historian, eman da kasua, nun estatu batuen barne produktu gordinak, suposatu duen, ia hori harina, oda, munduko barne produktu gordin osoaren erdia izatera iritsi zen. Baina, bueno, garai bereziak ziren haiek, bigarren mundu gerra maitu eta berea dakoak, eta ba, gaur egun, donola ere, hor ikusten dana da, ematen ari dela, botere ekonomikoaren konzentrazio ikaragarri bat. Eta hori datu erabakigarria bihurtuta dago, beti izan da, eta etorkizunean are gehiago izango da. Edo nola ere, hori pindezakegu beste testu inguru batean. Eta da, bueno, badakizue, ekonomian izaten da dago jolastxo bat granitate zentrua bilatzean. Esate baterako Estatu Espainolean ekonomiaren granitate zentrua historikoki, bueno, amintza azkeneko mendean, hor Zaragoza aldean, Monegroetan, edo egon izan dut da, noski ez da Monegroetan ekonomia ikeragarria da horako, baizik eta, nolak esateko, Euskal ekonomiaren pixua, Kataluniako ekonomiaren pixua, Madrileko ekonomiaren pixua, eta gainerako ekonomia txoen pixua, ba, nun bait berdintzen edo neutralizatzen dituko litzateke puntu geografikoa hori pintzen delako. Bueno, hori mundu mailan ere egiten da, eta ikusten berri moduzue, grafiko honetan gauza oso bitxi bat ikusten da. Ez, ikusten duzue nola munduko gravitate zentrua doan azkarki ekialderantz. Hau da, 1980-an, Azoreetan edo hor nunbait egongo zen, eta gaur egun ia kasi India partxuraino edo Afganistan paretxuraino joan da egongo litzateke. Esplikazioa, noski, garbia da. Ekialdeko ekonomie, Asia eta Pazifikoko ekonomie eta Indiako ekonomiak, gravitate zentru hori etengabe aruntza ekialderantz desplazatzen ari dira. Hau, horrela ipikita jolas bat da, baina horrek dudari gabe ondorio geopolitiko potoloak, ikaragarriak sortzen ditu. Hau, ordezkatu daiteke baita ere beste era batera. Hemen benetan azpimarratu beharko litzatekena da prozesuaren azkartasuna. Hau da, prozesu honelako prozesuak, tenga behemant dire historian, beste grafiko honek lagundu ezak eulertzen, hau dago, ortodoronika baten bitartez eginda bestea, zera, koordinatu sistemaren gainean eginda dago, baina hemen egiten da, ariketa berbera, ekonomi zentru, gravitate zentrua bilatzeko, eta fikatzen bali mazarete, 1980-an eta 1980-etik,
2025-era gutxi gora bera desegingo litzateke, ba 1820-tik 1940-ra egin zen prozesua. Hau da, gara historikoetan egia da, gainera gaur egun egon daiteke paretsuan egon zitekeela gravitate zentru hori, India aldean, Himalaian edo ornun bait, baina gero, mendebaldearen industrializazio prozesu guztiarekin gravitate zentru hori etengabe mendebaldearen zetorri dela, Atlantiko oraino iritsi arte, baina orain berriro hasiarantz itzultzen ari dela. Itzultzeko eta joan etorri ekonomikoen zera honek badu baita ere irakurketa lokala hori eta lagunduko digu ulertzen zer gertatzen den esate baterako estatu batuetan bertan. Hemen ipini dizuten hau ez da ekonomiaren gravitate zentruarena baizik eta demografiaren gravitate zentruarena. Estatu batuetan etengabe 19. mendeaz geroztik demografiaren, hau da, populazioaren